Pasatako asteburuan, Reas Nafarroa erakundeak bere 7. azoka solidarioa antolatu eta ospatu egin zuen edo gauzatu egin zuen. Orain jardunaldiak hasiko ditu 12. bihartik aurrera. Hemen gurekin June San Millan dugu xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Mila esker, arratsaldeon. Bueno, zer moduz zaude eta zer moduz joan zen azoka? Oso ondo joan da azoka, bai, egon dira 42 postu desberdinak eta ikusi aldugun gure helburua, zer zena zen hori batez ere alternatibak ikusgai egitea eta bai alternatibak daudela, bai finantzekin, energia sortzeko, mobilitatea eta nola ez elikagaia eta zerbitzu eta produktu desberdinak eta jende nahiko etorri da eta ekonomikokin ikustu dut joan dela iaz baino be, oraindik gaude balorazioak egiten, baino bai, lehenengo datuak hori esaten dute bai. Alternatibak orain dugun sistemari hori azkenean ikusten delako beharrak daudela. Hori da, eta oso importantea da guretzat ere tokiko ekonomia indartzea, zeren azken finean tokiko ekonomia da beste ekonomia bat eraikitzeko modu importanteena, zeren badaude alternatiba pila azkenean, beste modu bat egiteko badaude adibidez energia, nire etxean ez energia daukat Iberdrola edo beste batzuk edo ematen dut nire dirua eta nire sustentoa beste alternatibei adibidez badago Nafarkop, Goiener, Som Energia, EMASP, gero komunikazioaren arloan badaude ere beste alternatibak, Son Komunikazio, gero badaude entitate pilok lan egiten dutela bai transformatzeko eta eraldatzeko ekonomia eta ekonomia hau zertan datza justo da pertsonak kezkari buruz, ingurumena ikusten du eta hori da batez ere gure erronka eta gure helburua, gero eta ekonomia sozialagoa egitea eta pertsonez pentsatzen, Bai, jasangarriagoa eta hori, aipatutako arlo guzti horiek ukitzen, azkenean jasangarritasuna bai, hori da. Zer ikusia daukalako jasangarritasunak guzti horrekin. Hori da. Eta orduan 7. izan da? Bai, 7. izan da, eta justo orain hasiko dira 12. jardunaldiak, pixkat helburu bera, ekonomia sozialen buruz eta beste ekonomia eraikitzeko eta kapitalismotikat pixkat ezateratzea, zeren sistema honetan ezin zara hain erreza atera, baina bai beste modu bat eraikitzeko ekonomia eta harremanak gure artean. Eta hasiko dira bihar bertan, Kondestablen, eta ikusiko aldugu dokumental bat deitzen dela Poztasunaren ekonomia, eta justo dokumental honetan hitz egiten du tokiko ekonomia oso importantea dela globalizazioaren aurre dugu eta ikusi aldugu nola globalizazioa dela transnazionalaren sistema haiek indartzeko eta batez ere haiek nola ez dute onura ekonomikoa helburu bakarra bezala eta guretzat nola ez pentsatzen dugun ekonomia beste gauza izan aldela eta gero eta gehiago beste gauza da gainera eta hori oso postasuna ematen dugu eta dokumental honetan hori ikusiko dugu eta oso interesgarria izango da Elena Norbergen dokumental bat eta izango dugu Mauge Cañadas
aurkezle bezala, bera da nola esaten da, facilitadora, bai? Bueno, erraztaz. Segun eta zer esan nahi duzu, baina, bueno, ulertzen zaitu. Bai, talden facilitadora, bera da ere psikologoa, eta lan egiten du pilo, bai entitate publikorekin eta pribatuekin, beste mundu bat eraikitzeko, bera kofundatu zuen Arterra bizi modu ere, eta asko ezagutzen du gai hau, tokiko ekonomia eta tokiko harremanak nola indartzeko tresnak eta ze importantea den. Hurrengo astean jarraitzen dira jardunaldiak, tailer batekin eta hitzaldi batekin, eta honekin, aste horretan izango da komunikazioaren astea. Batez ere, entitate eta mugimendu sozialentzat indartzeko komunikazioa. Zeren, guretzat normalean egiten dugun lan, gure mezua zabaltzeko, baino komunikaziotik begiratzen, faltatzen zaigu normalean tresna pilo, eta oso importantea da komunikazioa indartzea, guretzat. Eta bai hitzaldia izango dela geltokin 7:00, bai tailerra izango dela hurrengo gunean, asteartean goizean, hori izango du helburua. Bai, geltokin izan zen ere azoka, ez? Bai, geltokin izan zen azoka, eta gauza bakarra ez dela izango geltokin, izango da dokumentala dela hori kondestablen. Bai, azkenean geltoki ere ekonomia solidarioarekin bat egiten du, hori da, bai. Zirkularra eta bai. Hori da, bai. Hor, hitz egin duzun guztiarekin ikusten da ez dela zerbait utopikoa, baizik eta badaudela esperientziak eta horretan dagoeneko sartuta dagoen jendea eta praktikara eraman duena horrelako ekimenak. Hori da, oso interesgarria izan zen gainera azokan, egon ziren hitzaldi pilo, mikrohitzaldiak deitu genuen, eta parte hartu zuten entitate pilo, eta han ikusi zen nola hori alternatiba hori gero eta materialagoak dira, eta egunekotasunan gauza bat dela, eta hori ikusgai egitea guretzat da importantena, eta jendeak jakitea ez dela hain zaila hori dena egitea, eta azkenean gure esku dago hori hau dena egiteko, eta gero eta errealitate bat izatea balortzea, ez? Izan ere, jendearen boterea izenburua jarri diezue jardunaldiei. Hori da, zeren konturatu behar gara pertsonak bezala, botere pilo dugula, ez bakarrik boto bat botatze, ez? Hauzteko elekzioetan, baizik eta egunerokotasunean, gure erabakiak eraikitzen dute hau dena, ez? Eta kontsumitzailea bezala, oso poteretasuna dugu. Bai, eta azkenean gizartea mugitzen dela edo sortzen dela horrekin, ez? Jendearen joerekin eta... Hori da. Eta pentsatzea, gure erabakiak ez dira batzutan pentsatzen aldugu, nik egiten dut hau dena, nire esfortzua egiten dut, baina naiz pertsona bat, eta zertarako, baina azkenean ikusten alda, gero eta gehiago pertsonak elkartzen dira gauzak desberdinak egiteko, eta gero eta gehiago jende pilo egiten ari dela, eta posibilitate pilo dugun Iruñan bertan. Así que jendeari animatzea, bai webgunean sartzea, dela jornadas.reasnet.com, han agertzen da informazio guztia, eta bai animatzea jendeari beste modu bat kontsumitzeko eta gauzak egiteko. Eta aldela. Bai, eta aldela. Eta, bukatzeko, azken hitzaldia izango da apirilaren 15ean, ere geltokin, ere 7:00, eta etorriko da Ruben Subinatz, eta berak hitz egingo du transformatzaileen alternatibak zer dauden, nola dauden, eta ere oso importantea da pentsatzea guretzat beste modu bat eraikitzen baldin badugu, oso ondo dago, baina modu hori ailegatu behar da gero eta gehiago, zeren bakarrik ailegatzen bada
kontzientziatuan dauden pertsonei Bai. ondo dago, baina ez da nahiko. Eta, bueno, hori izango da, egongo da, eztabaida oso interesgarria, eta hori, animatzen dut jendea etortzeko, zeren importantea da jakitea zeren dagoen, nola dagoen, eta zer egin aldugun. Bai, esan duzuna lehen mezuaren zabalpena, ez? Bai. Bai, eta sentsibilizazio kanpaina bat. Bai, azkenean guk egiten duguna da hori, sensibilizatzea, eta bueno, gure sarea gero eta indarragoa izatea ere. Bai, horretan lan egiten duzu Reasetik. Bai. Bai, ze beste proiektuetan edo nolakoa da zuen lana? Batez ere, hori izan dudana, gure sarea da ekonomia solidario eta alternatibaren sare bat, eta han gaude 60 eta piko entitate desberdinak, eta gero eta entitate gehiago daude, eta bueno, guretzat da entitate hauek zaintzea, eta bueno, gero eta posibilitate gehiago ematea, gurekin kontua izatea, eta sarea da, bueno, gure bihotza, ez? Eta, bueno, bai, hori. Bai, azkenean pertsona bakar batek egiten duena bere eragina eta bere garrantzia dauka noski, baina azkenean hori guztien artean egin beharreko hori sarea sortzea eta elkartasuna, batasuna, importantzia dauka, garrantzia. Bai, oso, eta beste alde batean, bueno, entitate hauek dira dute balore bezala, hori, jasangarritasuna, pertsonak, ingurumena, eta hori da guk lantzen duguna. Esan dugu 7. azoka izan zela, hauek 12. jardunaldiak izango dira, eta orain arte nazioartekoak ziren. Bai, baina hori aldatu zen orain dela urte pare bat edo, zeren, hori da, hori etortzen du subentzioetik movida bat izan zen, eta... Bueno, hala ere, esan duzuna lehen, azkenean tokiko ekintza mugiarazia egin behar dela, ez? Bai, eta azkenean gauza bera da, bai. Bai, mundu osoan eragina duela, azkenean guztiak bizi gara planeta berberean, baina... Kadena lotuta dago, baina zer dago gure eskun tokiko zera, ez globala, baina dena dago lotuta, eta gero eta gehiago jendeak nabartzen du hori, ez? Bai, esaldi famatu hori pentsatu globalki, baina... Uste dut Che Guevarak esan zuela, baina gero eta egiagoa da, ez dakit, baina bai, alaxe da. Orduan, esan bezala, bihar hitzordua, dokumentala, ze ordutan... 7:00, Kondestablen, postasunaren ekonomia, eta horrela hasiko dira 12. jardunaldiak, hurrengo astera arte, izango da komunikazioa, geltokin, bai astelehenean arratsaldez, bai asteartean goizez, eta ja 15. izango da Ruben Subinaretzen hitzaldia, hori, ekonomia transformadorari buruz. Bai, eta esan duzunez, egitaragua kontsultatu dezakegu etxetik zuen webgunean. Bai, hori da. Bai, eta ere ikusgai egongo dira mikrohitzaldiak eta informazio guztia sokari buruz ere, eta datorren urtean egingo dugu 8. azoka ere. Ederki, June, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun edo... Ez, batez ere hori, kontua izatea asko potere pilo daukagula, pertsonen bezala, kontsumitzaileen bezala, eta, pentsatu behar dugu hori ere, eta gure egunerekotasuna aplikatu. Hori da. Mila esker gurekin egon izanagatik. Bale, zuei. Urrengora, bai. Agur. Agur.